Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu, eta elkarrizketatua Roberto Anzano izango da, Txantreako Txuntxunaren sortzailea. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1826ean, oial fabriketako makinak suntsitu zituzten langileen protestaren aurka egin zuten soldaduek Manchesterren. Eule hauek, eguna joan eguna etorri, soldatak hobetzeko eskatzen ari ziren kalean. Aurreko egunetan East Lancashire eskualdeko fabriketan 100 makina suntsitu zituen luditen mugimenduak. Oihalgintza mekanikoak urte gutxitan langile tradizionalen ogibideak desagerrarazi zituen, eta langabezia eta pobrezia zabaldu. Ludismoak indarkeria erantzun zion egoerari, eta kapitalismoaren fase horri erresistentzia egin zion. Naiz eta askok heriotzarekin ordaindu. Langile mugimendu antolatuagoaren aurrekaria izan zen. 1945ko egun berean, apirilaren 28an, Benito Mussolini diktadore fascista exekutatu zuten partisano italiarrek. Bere erregimenaren gainbeheraren betean, Suitzara ihesean harrapatu zuten partisano italiarren kontrol postu batean. Bere maitale Clara Petacci eta beste 3 agintari fascisterekin batera, denak diplomatiko espainiarrez mozorrotuta. Komo lakuaren ertzean fusilatu eta ondoren Milanera eraman zituzten, Loreto plazan jendaurrean buruz bera zintzilikatzeko. Hauek 10 hilabete lehenago leku berean zintzilikatu zituzten 15 partisanoen omenez. Horrela eman zioten amaiera 20 urteko faxismoari Italian. Hainbat urteren ondoren, 1965ean, Buenos Aireseko Asociación Patriótica Espainolaren egoitzan gezurrezko lehergailu bat jarri zuenetak. Frankisten abia zen elkarte horren urteroko bilkura ari ziren egiten, eta bertan bera utzi berri izan zuten, eta kabixua emanda polizia bertaratu zenean. Ez zen elkarte horren aurka egindako lehen ekintza, pintaketez gain, aurreko urtean, urrian, etak eraikinaren argia eten eta argindarraren kuadroan ohar bat utzi zuen. Ohar hartan, etak adierazi zien Euskadiren askapenerako lehen urtea amaitzear zela, eta ez zuela borroka etengo. Euskadiren independentzia eta askatasuna lortu arte. Horrez gain, zenbait aste lehenago, etaren aldeko pintaketak egin zituzten Espainiako kontsulatu frankistan, eta ikurrina zeraman eta Euskadi eta Argentina hitzak idatziak zituen etaren eskuorriak jaurti zituzten helikoptero batetik 100 paraxut txikirekin. 12 urteren ondoren, 1977an, Rote Zora, Alemaniako emakume eta lesbianek osatutako talde armatua ezagutzera eman zuten, medikuen ganbera federalaren koloniako egoitzan bomba bat leherrarazita. Abortua zigortzen zuen lege baten aurkako ekintza izan zen. Medikuen ganberak lege horren erreformaren aurka egin baitzuen. Zelula iraultzaileen barneko erakundea zen hasiera batean, baina gero bereizi egin ziren. 1988an, Gasteizko gaztetxea okupatu zuten 100 gaztek. San Prudentzio eguneko eguerdi aldera, 250 gazte inguru elkartu ziren, Fariñasetik manifestazioa abiatzeko. Manifestazio amaieran, apezpikuaren jabetza zen Lorezainaren etxea okupatu zuten. Berehala, lantaldeak sortu eta lanari ekin zioten. Hala nola, barnean zegoen zaborra atera, komunikazioa landu edota erresistentzia sistema antolatzeko. Ordutik, askotan egonda udalaren jo puntuan, baina martxan dirau. Azkenik, 2021ean, Kolonbiako gobernuaren zergen igoeraren aurkako protestak hasi ziren. Milaka eta milaka lagun atera ziren kalera, batez ere Bogota eta Cali bezalako hirietan, eta protestak hilabeteetan luzatu ziren. Herritarren haserrea ikusita, gobernuak erreforma bertan bera utzi zuen arren, mobilizazioek aurrera jarraitu zuten, neurri handi batean poliziaren errepresio gogorrak elikatuta. Giza eskubideen aldeko erakundeek salatu zuten poliziak indarkeria sistematikoa erabili zuela, hilketak, tiroketak, atxiloketa arbitrarioak, sexu abusuak eta beste zeinbait gehiegikeriarekin batera. Poliziak 80 manifestari hil zituela dokumentatuta dago. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, agenda oso murritza izango dugu. Apirilaren 28an, asteartea, zinemako emakume heroiak zikloan, Txus Gutierrezen El Calentito filma izango dugu Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6.
Sarrera doan izango da, baina aurrez izena eman da. Ostegunean, apirilaren 30ean, bizitxoko zure bizikleta konpondu. Kondestable zibiboxean izango da, arratsaldeko 6etan baita ere, doan, sarrera libre edukiera bete arte. 14 urtetik beherakoak heldu batekin joan beharko dira. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Osasunbideko 3 zerbitzuetan ordu estrak baztertzearen aurrean, Dominguezek elkarrizketarako deia egin du. Lehenengo puntuan, digestiboak anestesia eta traumatologiarekin bat egiten du arratsaldeko greban. Medikuntza sindikatuak proposatu duen bezala osasun sailari presioa egiteko. Bigarrenean, sailak itxaron zerrendek eragin negatiboa izateari beldur dio. Hirugarrenean, larrialdietako medikuek lankarga gehiegi salatzen dute. Argazki nagusian, boluntarioak migratzaileak laguntzen ari dira erregularizazio prozesuan, hitzordu urrien eta prozedura konplexuen artean, batez ere seme-alabak dituzten amengan eraginez. Honen titularrean, laguntza solidarioa duten paperak. 6 boluntarioek 10 etorkin laguntzen dituzte prozesu konplexu batean. Behean, horiz, Nafarroako itzulia ibilbide osoarekin. Bestetik, 25 urteko Portlanden arrakasta handiena. Eskuineko berrietan, Iruñeak 2,6 milioi bideratuko ditu etxe bizitzak birgaitzeko. Ondoren, herri berrin ijitoen herriaren eguna aldarrikapenekin oroitu da. Jarraian, AGR Biogasek ez du arronizko hondakin plantari utziko. Azpian, aire konpainia batek 117 adingaberi kalte ordaina emango die Irlandarako hegaldia behartan bera uzteagatik. Azkenik, Trumpen aurkako eraso hutsak etxe zuriaren segurtasuna arriskuan jarri du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Unibertsitate ospitaleko larrialdi zerbitzuak osasun krisi gero eta handiagoari gehitzen dira. Guztira, 61 profesionalek kolapsoaz, gainkargaz eta ohe falta zohartarazi dute. PSNek konfiantza adierazi dio Fernando Domínguez zinegotziari. Irudi nagusian, Zupo Ekisoain, Katxo Kariñena, Patxi Lezaun eta Javier Akerreta burlatan egindako elkarteratzean. Honen lerroburua, titulu historiko baten 25 urte. 2001ko apirilaren 28an, Portland San Antoniok Europako eskubaloi kopa irabazi zuen Bartzelonaren aurka. Eskuineko berrian, bere osasun egoerak Jordi Pujol salbuetsita uzten du bere familiaren aurkako epaiketatik. Jarraian, UCOk Abalosen irudia eman du auzitegi gorenean. Gauza handiak egiten ditu eta horregatik ordaintzen diote. Ondoren, 250 suhiltzaile baino gehiagok ez dute aparteko ordurik egingo Nafarroan. Goiko berrietan, itxialdirako balkoiak apaletatik egan ari dira. Ondoan, Carlos Tirizak 40 urte ospatzen ditu lanbidean. Azkenik, osasunaren Europako eszenarioak. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Euskaraz bizitzeko behar den dena, ezar dadila eskatuko du kontseiluak ekainaren 13an Iruñean. Lehenengo puntuan, Euskaltzaleon martxarako leloaren eta helburuen berri eman du Euskalgintzaren kontseiluak. Bigarrenean, mobilizazioa mugarri izatea nahi du, pizkunde berri baterako txinparta sortzeko. Argazki nagusian, Amaia Barredo, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza eta arrantza sailburua, Imanol Pradales lehendakaria, Aritza Rodero C8 enpresako ordezkaria eta Jaime León, Atitlan taldeko zuzendari nagusia, atzo Lemoizen. Honen titularrean, Mi arrain aztegi bat zentral nuklearra egin behar zuten tokian. Lemoizen egingo duten proiektuaren berri eman du Pradalesek. Beheko berrietan, erruduna argitzeke, urtebete itzalalditik. Ondoan, Maialen Beloki izango da Donostiako zinemaldiko hurrengo zuzendaria. Goiko berrian, Lander Garroren Lutxi eta Zuhaitza dokumentala emango dute gaur giza eskubideen Donostiako zinemaldian. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Mundu mailako gastu militarrak gora egiten jarraitzen du, Europa aitzindari delarik.
ekialde hurbilean hainbat gatazka irekita daudela eta munduko ordena eten dela, gerraren eskalada ez da urtebetean eten. Datuak berez hitz egiten dute. Munduko gastu militarra 2,46 bilioi eurotik gorakoa da orain. Argazki nagusian, Lemoizko zentral termikoaren hondakinak arrainen hazkuntzarako lekua. Tartean, hizkuntza politika, euskaratik eta euskaraz, EH Bilduren planaren muina. Bestetik, industria, porrot prozeduren zurrumurruek TR-ren akzioak amildu dituzte. Eskuineko berrietan, Daniel Carralero, Diemateko ikertzaileak eta A Place to Arrive liburuaren egileak dio. Entxoek ondorioztatu du energia berriztagarriek ez zutela eragin itzalaldia. Azpian, analisia, Nacho Matxin, mailari eustea eta Europa, gureek jokoan dutena. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Claude Cajun eta Marcel Moore, naziei aurre egin zien lesbiana bikotea. Bigarren Mundu Gerran faxismoaren eta genero arauen aurkako erresistentzia egin zuen bikotearen inguruan mintzatu da sare elkarteko Lorea Gurutxarri. Eskuineko berrietan, goian, Maili Oses. Egoera zaurgarrian dauden pertsonek obesitatea izateko arrisku handiagoa dute. Nafarroako osasun publikoaren behatokiak gehiegizko pisuari eta obesitateari buruzko 2026ko txostena argitaratu du. Adin talde batzuetan egoerako bera egin duen arren, gehiegizko pisuak osasun publikoko arazo garrantzitsua izaten jarraitzen du. Behean, argi eta garbi taldea. Rockeroak gara, baina punk puntu bat ere badaukagu. Lagun artean sortutako argi eta garbi talde txantrearrak izen bereko lehenengo diskoa aurkeztu du Irrintzi plazan. Roka eta punka uztartzen dituzten 9 abestiek begirada zorrotzez erreparatzen diote inguratzen gaituen errealitateari. Duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu-en. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Roberto, zer moduz? Egunon, ongi eta zu. Ongi, hementxe txantreako jontxunari buruz hitz egiteko prest. Baina, zuri emango dizutitza, hobeta azalduko dezuta, konta iguzu, nor zeran eta zer den txantreako jontxuna. Bai, lehenbiziko elkarrizketa. Txantrean ez, eta badago irrati bat, txantrean, baina bueno. Sortu zen, burutasun izan, ni txanterra izanez, pensatu nuen, ez dago ezerrez mailtan, eta dantzaria ezagutzen dit nuen, baina dantzari talderik ez, eta azkonarekin, beste musikari batekin, beti loturuak, ibili gainen, konsulta egin nion, eta ados, tira, a ber. Baina, kurioso zen, nola sortu zen hau. Egoten ginitzen ikaskabita elkartean, bazkari batean, eta beti gertatzen zait moduan, ze plasta, tira, musika bat bururatu eta ezin ahaztu, idatzi nuen mailaren paperean, mantelean, hasiera, eta gordi nuen, txaklakla. Tolestu eta gorde, eta gero etxean, tiraka, atera nuen melodia osoa, hori zortziko, betiko zortzikoa. Jarri genion, Mikel Tabernak egin zuela, hitz eta guzti, eta gero hitz egiterakoan, hau oso motza da, zortziko bakarra, ez du merezi, luzatu behar duzu, esan ziren azkonak. Eta berala egin nituen, 4 pieza gehiago, jo, bueltaka, eta, ados, venga, tira, jai bartzoiari presentatu, eta onartu zuten berehala oso ongi,
bueno, pues ja komplikatu zen dena, pues, nola egiten den, dantza nork irakatsiko zuen, jantzia nolakoa izan behar den, eta, bueno, pues, laguntzale oso majoa agertu ziren, bai udaletxeko farmaziautiko zendua den Jesus Pomares, jantziaz ere idatzi ez, marraskitu zituen jantzia, oso kapazaren hartzai, oso ospetsua da, Jose Mari Pastor Gorrega, eusan bizi zen, jo nintzen bere etxera, eta eta oso polita egin zituen diseinuak. Eta horrela, gero entrenamenduak, saioak, auzategin izan zen, jaitsi ziren udal dantzari taldeko bikote pare bat, Mikel Ereitzo, Piri Tapia, Iñaki Dominguez, zendua den Iñaki, eta Marisa Azparren, emaztea. Eta pazientzia handiz iraketsi ziren, afizionatuen dako asunto hau. Eta oso xumea saiatu ginen egiten dena, bai arropa, bai dantza, bestela, liatzen badugu, Bai, zailagoa jarri. Claro, profesionalen dako izan zen, ez. Eta herri erantzuna oso ona polita zen, adinekoen gehienak, tiraka aurrera, oso ilusio handiz agertu ziren. Eta 25 urtez egon gara hortik kalez-kale, beste kontu bat da, ohitura zahar bat, auzo guztietatik Iruñan, data batean, igotzen ziren udal plazara. Beren jaia aurkezteko moduan. Eta uste bakarraian ez dakit. Elkartu ginen Iruñako auzo batzuekin, baina hori oso gutxitan. Oraintxe, txantreakoak bakarrik, hori gaizki iruditzen zait, horren ezagin zen, amankomunean. Eta txantreakoa ongi egiten dugu. Igotzen da La Magdalena zubitik, taka-taka, oinez, pon. Arrano El Carmen kaleraino, eta hortik prestatzen da, lehen zuzen joten zen udalplazara, gero gustora hartu zuen, eta estafeta osoa, eta Gaztelu plazan, hor, hasi dantza egiten, gero joten da txapitelatik, eta unkigarria da udalplaza sarreran, hori bai, oso polita da. Lehen oso tristea zen, urte askotan, dena itxita udaletxean, inor zegoen onartzeko, edo gu hartzeko, eta, logo llegatu zen jende ezberdina, ez da, abertzale eta bar, eta hau ez da abertzale konturik, baina, bakizu nolakoa gauden hementxe, ez da? Muga jartzen diote eta tira. Aipatu duzu, 5 dantza direla, ez da? Bai. Ze dantza mota dira? Euskal folklore modukoak, oso xumeak, nire identitatearen arabera, noski, bakoitza badukagu gure modua, eta badago ingurutxo sarrera bat, hori uste politena dela eta jendeak oso horiekin sartzen gara udal plazan. Gero badago betiko 8, 5 bider 8, oso markatu izan behar zen. Bestela, nabaitzen zen jendeak galtzen zela. Orduan, esageratu bera, tan. Musika mailan ez da egokiena, baina, eta gero badago Bals Jota larrain dantza bezalakoa, harinaren arrun bat, eta ateratzeko moduan birulketa luze bat, hori da dena. Nork sortu zituen dantzak? Nik egin nituen 5. Ohitura hori hartu nuen, ez dakit zergatik, musika ikasketa badauzkat, 7 urtetik, baina ibili nintzen Mikel Zabaltzaren manifan, eta oso unkigarria zen ura, eta zerbait gertatu zitzaidan, eta han bertan idatzi nuen, baita ere, Mikelen Oroimenez kantu bat edo musika bat. Gero
badago letra, bai Patxi Zabaletarena eta Mikel Tabernarena ere, hori ineditoa dago, saiatuko gara ateratzen, baina, hau bezala, ineditoa da, grabatu gabe dago Txantrako Txuntxuna, hori lotxakarrea da, baina, ideia izan nuen, grabatzea, eta doainik edo show diru gutxitan zabaldu, baina ezerrez. Ja, Txantrako Zolan aldizkarea desagertu da, jendea nekatu eginda, eta orain ez dakiz gertatuko den, hori da. Aipatu duzu, dantza pare bat, udal dantzako elkarteko pare bat bikoteri erakutsi zenietela, gero hori nola zabaldu da herri guztira? Auzotegin edo kaskailuetan egiten ziren ensegu pare bat edola. Eta hortaz aparte, Azular ikastetxean, hango andereñoak irakatsi zieten, mutiko eta neskatxo ere. Horrela. Gero, ez dago grabaketa dezente bat ikasteko, baina bideoak bai, miseria horiekin ibiltzen da jendea. Osa, miresgarria da, egia da. Eta batzuetan ikusten zara desitxuratzen dela, zortzikoa edo tal, baina, toke bat eman, eta horrela, hori da dantzariko ja. Belaunaldiak jarraitzen ari dira dantza hau? Ematen du baietz. Hiltzen ari da batzu eta jarraitzen dute gazteak. Neko arraroa da, gazteak gauza honetan apuntatzeak, baina bai. Horrak zuri ere emango dizu postazun pixka bat, ez? Bai. Zuk sortutako zerbaitek ere gazteak ikustea horrelako dantza batzutan parte hartzen ez dela oso ohikoa izaten, badu zerbait, ezta? Bai, uste dut, auzo orgulloa edo arrokeria eta horregatik uste dut, bestela, piezak arruntak dira. Hau, 87an sortzen hasi zineten, eta 88an dagoeneko kalean dantzatu zen. Eta bat ondoren, bai. Nola egin zenuten urte betean hori guztia egiteko, bai musikak, bai jantziak aipatzen zenuen, bai dantza erakutsi eta zabaldu pixka bat, nola egiten da hori hain denbora gutxian? Jendea oso prest egon behar da. Bai, ala karrera. Musika, berehala, bost musika oso askar egin dituen, hori bai. Sortzen da, tira, aprobetxatu. Eta gero jai batzordearen predisposizia oso polita izan eta ona, dena onartu, konfiantza eman ziguten, eta berehala, eta zorionez ezagutzen dituen persona egokiak, jantziena eta dantza irakasteko, besterik ez, gero, herriaren eskutan. Oroitzen zara lehenengo aldiz dantzatu zenean kalean? Zorun dago dena. Hainbat gauza gertatu diren, gogoratzen dut, behin Euripean ibili ginen, Iruñan, eta errefuxiatu behar genuen Euskal Jai Zarrean. Eta irakurri zuen pregoia, hori egiten da, orain Gula plazan lehen, Baratxuren plazan eta Kriston Paliza jotzen. Baina joan ginen Euskal Herrien jaldiara, eta han pregoia irakurri zuen Pablo Antoniana idazleak, Alde Zarrean bizi zena. Eta oso pregoi ederra, kasualitatez galduta dago, gure erruaz. Baina horrela ibili gara. Badago urte politagoa, beste erruntak, hori historia kontua. Gaur egun zer rol jokatzen du Txantrean, dantza honek? Sortu zen txarangado fanfar bat, eta, gustora hartu zuten, ardura, eta ibili ginen haiekin, transizio gisa urte pare bat edola, eta oso ongi, tira, orain bere garaia da. Gazteagoa dira, animatuik, tira, oberena. Erreleboa badago. Hori pozteko ere bada. Jope, nire endako poza handia da, jarraitzea. Aipatu duzu, noizbehinka ikusten dituzula aldaketa txiki batzuk, hori ere galdetu nahi nizun. Normalean, dantza guztiek izaten dute bilakaera bat, urtean ondoren,
sortu zenetik gaur egunera arte, zenbat mantendu da? Hori sekreto. Bestela, esentzian oso erresa dira. Ingurutxo bat, pon. Gero betiko zortzikoa, badago Zakan aldean eta hortik pila bat. Bueno, hortan neurrian dago. Nola ikusten duzu dantzaren etorkizuna? Uste duzu jarraituko dutela gazteek parte hartzen, jarraituko duela zabaltzen? Bai, harremanetan nago, betik ezaren, sortu nintzen udal dantzari taldetik, eta orain da duguna, eta haiekin kolaboratzen dut noizbait. Eta jarraitzen dut, badago pilo bat, kalitate handitu da, oso pilo bat. Eta oso baikorra naiz, jope. Eta Iruñan badago beti danik dantzari talde gehiago, baina bakoitza bere bidetik. Eta, erresistentzia gisa da ere, badakigu zer gertatzen ari den hementxe, eskolaria gara, baina oraindik ez gara, eta erresistitu behar da alde guztietatik. Euskararekin, dantzarekin eta politikarekin baita ere. Uste duzu horrek ere indartzen duela jendeak parte hartzea? Bai, hori da herri identitatea edo ontasuna. Gaur egun, dantza ikasteko nola egin dezake, Txantreako norbaitek? Hori ez dakit. Sortu zen dantzari talde bat. Ez daki horiekin edo ituragatik, batzuetan jaitsi ziren berriz bikote horietakoa, baina, ez dut uste oraindik jarraituko zutenik. Erresa izan da agian bideoak ikustearekin bideo txapuzero bat, aurreko akatsarekin irakatsi, ez da? Horrela gara. Okerrez banago, Txantreako jaiak berehala dira, ez da? Bai. Aurten noiz... Hori ez dakit txupinazua. Ez dakizu, Eta noiz dantzatuko den? Igoera egin zuen joan den igandean, hori bai. Baina txupinazua, ez dakit. Eta noiz dantzatuko den badakizu? Noiz txupinazoan, bertan, egiten da Merkadillo plazan, egiten zen Txantreako Merkadillo ospetsu plazan, eta gero, aprobetxatzen dute asko noski, jope, ze paliza. Euskaren plazan, joan etorri Peña, Harmonia Txantreara Peñara, han egiten da maiordomen edo maizterren aldaketa, txupinazorako. Urte batez jarrutzen dute, hurrengo urte arte, eta besterik ez dago. Zer esango zenioke, bukatzeko azkeniko galdera, zer esango zenioke gazte bati, edo nori pixka bat agian lotxa ematen dio dantzatzea, edo ez dakin noren gana gerturatu dantza ikasteko, baina parte hartu nahi du, zalantzen dagoen pertsona horri zer esango zenioke? Normalean, neskaiei ez zaio hitz egin behar asko, konbentzitzeko, mutilei bai. Beti, normalean, dantza talde guztietan, falta, norena izan zen, mutiena. Neskapile bat, baina orain agian aldatu da hori, eta animatzeko, herrikoia dela, asunto hau, bihurtu da herrikoia. Naiz eta partikularra edo nire gandik sortu, nik oparitzen diot auzoari, eta oso arraunago. Orduan animatzeko, tira bai, hori egiten da 10 minutuetan. Gero, nahi beduzu, teknomusika entzun edo mexikanak, aurrera. Ez diren kompatiblerik. Mi esker, Robert, etortzeagatik, ez dakit beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, bukatu baino lehen. Beste Iruñako auzoetan egiten dute halako zerbait. Badago, uste dut, Errotxapean ez ondokoa Sanduzelein uste dut badagoela, Berriozarren uste dut badukatela bere musika propioa, zongi dago, holakoa. Jarraitu behar dugu, Maiortan edo alor guztietan. Hala da, mi esker, Roberto. Telebistan ere. Hori da, mi esker, Roberto, eta hurrengora arte.
behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur antzeko egoerarekin jarraituko dugu. Hodeiak ez dira atzo bezain ugariak izango ipar partean, baina oraindik goizean zirimiri apur bat utz dezaketean hemenka. Eguerdi inguruan eta arratsaldeko lehen orduetan, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira, eta giroa argiagoa izango da. Arratsaldeak aurrera egin ahala, bero hodeiak garatzen joango dira, eta arratsaldean eta gauean zaparrada eta ekaitz batzuk egin ditzake, batez ere barnealdean eta egunaren bukaeran. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da. Arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta indar hartuko du, batez ere Araban. Temperatura maksimoak atzo baino apur bat gehiago igoko dira. Asteazkenean giro nahasia, zerua hodeitsu edo oso hodeitsu egongo da eta zaparradak eta ekaitzak egingo ditu, bereziki goizean eta ondoren arratsaldean eta gauean eta barnealdean. Eguerdi inguruan atsedenaldia egongo da eta aterruneak luzeak izango dira arratsaldeko zaparradak iritsi arte. Eki edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin ekialdeko zenbait puntutan eta arratsaldean ipar osagaira egingo du ipar isurialdean. Temperatura igo egingo da iparraldean eta aldaketarik ez gainerakoan. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.